beste protagonista bat aurkeztuko dizuegu, Markel López, 12 urteko urretsuarra da, baina jada ondo daki zer den sufritzea. Gaixotasun arraro bat du, tximeleta azala, alegia oso azal fin eta hauskorra du. Mutiko honi laguntzeko plastikozko tapoiak biltzeari ekin diote. Eta hori gutxi ez, eta Markelek hitzaldiak ematen ditu ikastetxeetan bere esperientzia partekatzeko. Kaixo, ni Markel naiz, 13 urte ditut eta Zumarragan bizi naiz. Beak 2 urte eta herri zauzkanen, oporretan gende baten, emakume bat etorri zan, galdezka, ¿qué tiene el niño? Ezakiz betiko galderak, orduan emakumeari hartu zion berak, eta 2 urte eta erdikin eta esan zion, bueno, a ver, Enepi Blas, Coco no tiene orejas, Elmo es azul, no somos todos iguales, berak hori erantzu zion, eta konturatu nintzen berak bazekila, desberdina zala. Iten behar zu etxe bat, zementu gabe ez da pegatzen, nirea da más o menos berdina. Ez daukat kolagenorik eta zara oso ez laskentzen zait. Eta bera zein da, Markel? Hau antxoa ba, nire txakurra eta oso ondo portatzen da nirekin. Baina ez da txakur arrunt bat, ez? Jendeak ulertu dezan. A ber, zertan laguntzen dizu? Kajoiak irikitzen, pizten argia, deitzen zaitena adibidez giltzak edo... Jasotzen ditu? Bai, bila jasotzen ditu. Nahi kaletik banoa eta ereitzen bazaizkit giltzak edo beti jasotzen ditu. Zure lagunik onena, zure zaindaria, antxoa da dena, ez? Bai, oso ondo konpontzen geha eta... Honetzutan bai, Markel, zeite zaizu gogorrena edo zailena? Gauza asko ezin izan nitea. Por ejemplo, futbola eskolastea lagunekin oso ondo taula hori zaila. Zuen eguneroko borroka honetan saioa, jendearen solidaritatea oso garrantzia izaten ari da, asko ari zaizuete laguntzen esate baterako plastikozko tapoiekin, ez? Bai, egia esan instituzioaletzikan ez daukagu laguntza handirik, eta orain arte gure borroka guztien zehar kaleko jendea izan da. Orain tapoiekin eta lehen beste ekintza batzuekin, baina orain tapoiekin bai. Oñatiko ikastolan izan berri zeate, han bereziki lagundu zaituzetelako. Atzo ikasleekin izan zineten? Bai, gaina hori jungine Markelekin zen beraiek tapoia biltzen dituzte, eta ezagutzeko pixkat zenentzako ziren tapoiak eta zen bururekin gortzen zituzten. Eta oso polita gaina, asko gustatu zaigun, orain beste eskola batzu deitzen ari digute, Azpeitira garatu da, ez dakiz eta hori dela hori Oñatiko eskolako bultza horrengatik. Atzo ondo datorkizu, Bai, eta Markelek izten animo ematen dio. Orain gaudena intentantzen da, diru horrekin, kotxe adaptatu bat erosi, porque si hau gu daukagun kotxe da zin dugu. Eta baltzeona eta juteko gumanez besteakin. Eta behar dezue, kotxe egokitu bat, ez? Zure sila usartzeko. Bai. Eta etorkizuna nola imaginatzen duzu? Ja, ez dut imaginatzen, porque ezagutzen ditugunak eta hori neko afektatuta, bakarri bizi alizateko, igual hau helduago daren txakur baten laguntzarekin, igual bai, baina bestela bakarrik neko zaila lan egiteko, baita ere, orduan beti daukazu, beti urtero galtzen dugu asoziazeko kideren bat, eta beti dago hor. Urretxutik, biok! Venga, Bat, bi, eta hiru. Urretxutik, Oiane Mateos. Eta Markel López. Euskal Herria zuzenean. Zupia bat alizin dezunik ez.